Kaixo, gu hirugarren mailako ikasleak gara, eta zena ikasi dugun gauza guztia zuekin konpartitu nahi ditugu. Gure gaiaren protagonista Garuna da. Badakizue zerbait Garunari buruz? Chicos, badakigu Garunari buruz gauza bat. hori da. Hemen ikusten duzuen bezala Garuna gure zurean dago. Zer da gure zura, norbait daki? Dakizue zer den gure zurra, chicos? Bai, hemen dago. Baina entzun ze marrazki seinalatu duen beren. Zer da gure zurra? A ber, non dago gure zurra? Oso ondo. Gure zurra, buruaren zurra esan nahi du, zuen burua ukitzen baduzu eta kolpe txikiak ematen baditu zuen gogor dagoela konprobatuko duzue. Badakizu zergatik? Bai. Bai zer, nire liburua esatuzu guztia, pero ez dugu goratzen. Gure zurra gure garuna babesten duelako eta holan kolpe bat hartzen badugu zailagoa da gure garuna zerbait gertatzea. Hori esan. Gure garuna oso azkarra da eta gure gorputz egiten duen guztia kontrolatzen du. Alde batetik zentzumena eta beste aldetik pentsamendua, oroimena, mugimendua eta mintxamena. Hori esker kontrolatzen du. Hau da geratzen ditugun gauza. Hori esker kontrolatzen du. Eta gauzak horiek hauek dira. Bizkarrezurra. Bizkarrezurra voluntario bat mesedez. Bizkarrezurra. Bizkarrezurra barruan bizkarmuina du eta barruan bizkarmuina du eta mezu asko bertatik doaz. Oso garrantzitsuak dira. Bata besteari lotuta daude aliarma bat bezala. Azkenik, gure garunean neuronak daude. Oso garrantzitsuak dira. Milioika neuronak daude. Zelulariak bezala zeinariak garraiatzen dituzte, garunari. Zientzaren gorputza, esaten dute zientzarakiek neurona gehiago izateko mugitzea, eta kirola egitea. Beraz, animatu! Gainera, neuronak ere dira. Adibidez, zigarroak erretzen, alkohola edaten, beraz, ez egin behar da gauza horiek. Badakizue zenbat zentzumen ditugu eta nola ditzen diren? Bezatzen du. Bost zentzumen ditugu. Zeroko zentzumen azoko gara ikusten
edo hobero. Forma, karratuak, borobilak eta triangeluak. Tamainoak handia, ertaina eta txikia. Distantzia urrun eta hurbil. Usaimena. Usaimena usaindu itxatik dator. Orduan, zein izango da usaimenaren organoa? Zerekin usaintzen dugu? Usaitzen dugu zer ez da kitazko, pero hau bakarrik da. Oso ondo, sudurrarekin. Espezie usaina da. Kirien gabiltza da. Eta gu ekarri dugu oso fuerte. Usaina. Egin hilada bat, eta jaten zakete usaintzen. Bale, berak esaten duena. Usue otuago, mesedez. Usaindu duzu ella? A ver. Venga, venga, Bai. Zer, gustatzen zaizue? Bai. Bigarrena menda usaina da. Usaindu pixka bat. Venga, bigarren. Fila bat. Hirugarrena lore usaina da. Usaindu. Azkenengoa giratza da. Giratza oso fuerte usaintzen du. Usaindu. Ez. Nago ditzen ez, Usaindu berriro. Leia. Baina, mana. Usaindu du apurtxua, pero ez dute egin. Batzuetan gauza bat usaintzen dutzako, baina gero probatu eta usaintzen du ondo. Norbaiti gertatu zaio horrelakoari. Bera badago galdetzenean, noizbait gertatu zaizuen, zerbait oso txarto usaintzea, baina gero probatzen duzu eta gozo dago. Zaizue gertatu hori? A ber, Kariet, zerekin? Brokoli. Oso ondo. Ez dakizkit izen guztiak, Silvane? Brokoli bebai eta zerbait ezberdina? Pimientoa. Piperrak. Bai, txartu zaintzen dute, baina gero gustatzen zaizkizu. A ber, hortik? Piperra berdea. Piper berdea. Arraina batzuetan ere, usaintzen du pizkatxo bat fuerte eta agian igual pizkatxo bat txartu, baina gero probatzen baduzue, gozo dago. Edo hori zen gazta, keso, gazta. Eta oso fuerte usaintzen du, baina niri adibidez asko gustatzen zait. Entzumena hitza entzun itzatik dator. Orduan zein izango da entzumenaren organoa, zerekin entzuten dugu? Belarriekin. Soinua belarri zuloetatik sartzen da eta tunel batetik joaten da tinpanoraino. Eta tinpanotik koklera. Koklea marrazkilo forma du eta nerbio batzuei lotuta daude. Garunera bidaltzen dizkiote informazioa. Entzun alditugun soinuak izan aldira. Fortea.
soinu bat gehiago? Ere dinosaurioarena, edo zer? Daztamena hitzatik dator. Daztatu hitzatik dator. Orduan, zein izango da daztamenaren organoa? Gotuz, ahoarekin ez, miarekin. Miarekin destatzen ditugu gauza. Gauzak miarekin destatzen ditugu, ez ahoarekin. Zapore bakoitza miaren leku jakin batek dira. Bost voluntarioen ez batera. Ez errepikatu, bale? Hori errepikatu du lastana, saiatu ateratzen, atera ez direnak oraindik, bale? Bost, izan. Darina. Berak atera daia. Darina. Faltatzen zizu bat markari. Mutil bat, venga. Beitu, itxoin, ikusteko ondo, agian, jarri. Formatuko dituzue gauzak, Prest zaudete? Bai, zapore desberdinak daude eta nahikarik emango dizue probatzeko. Eta ikusten baduzue murala, lehenengoa da gozoa eta begiratu hor daude gure klaseko ikasle batzuen aurpegiak dastatzen gozoa. Así que, a ver, aukeratu nori ematen diozun gozoaren. A ver. Baina, Mingotza, gauza desberdinak daude, laranja sala, txokolate beltza, bai? Ez da txokolatea esnearekin bezala, hori dago nahiko mingotza, nahiko amargo, bai? Ez da, bueno, agian gustatzen zaizu? Bai? Grazia. Olo! Beitu, bota pizkatxo bat atzerago ikusteko murala, beitu. Eta holan ikusten duzue hor agertzen diren guztiak. Atzeragoz, ezke dago justu azkena. Venga, nahikare, azkena. Umami. No te gusta. Umami geratzen da, baina saldu zer den umami, nahikare. Nire gustatzen zait. Baina, saldu zer den umami. Umami. Hau zapore berri bat da. Eta zapore forte eta atsegina du. Dira, tomatea, jamon serrano. Zer, gustatu zaizue? Gauza batzuk agian beste batzuk baino gehiago, ezta? Hala ba, nahi duzue jan guztia? Ez, ez duzu nahi, bueltatu berari. Eta utzi lekuan. Ba, venga, hartu duzu plastikoa, mesedez. Hala, gezarri berriro. Eta zuek atzerago, mesedez. Hala, gezarri, latina. A ver, entzun, chicos. Entzun ondo. Unak. Ukitu hitzatik dator. Orduan, zein izango da ukimenaren organoa? Zeinekin ukitzen dugu? Eskua ez azala. Zerbait edo zerbait ukitzeko ez da beharrezkoa eskuarekin izatea. Larru azalaren azpian ukimen detektagailu dugu. Eta zerbait ukitzen dugunean, nervioek bidaltzen digute garunera. Hemen muralean gauza batzo jarri ditugu.
Bus voluntario, mesedez. Venga, ateraz direnak, bale? Ateraz direnak, bale, mesedez? Venga, Maia, Silvane, Unax. Venga, eta Sara, ezta? Venga, Sara, atera. Beitu, egingo dugu lehen bezala, bale? Eta hona, eske bestela ez baduzu ikusten murala oso jakin. Epa! A ber, mesedez. Vale. Tokatuko zer. Leuna, venga. Venga, orain urrengoa, zoaztik utzera leuna. Adrián. Venga, Sara. Biguna, ezta? Zan. Hori da zimurra. Ukitu holan behera eta gora. Holan. Holan, gora eta behera. Bai, ikusteko hori da. Horrela. Eta orain latza. Latza. azkena. Gustatu zaizue? Bai. Zein izan da gehien gustatu zaizue? Zein da gehien gustatu zaizuena? Zein da? Baina ez, zuek ez, ikutu dozuenok. Ze ez badozue ikutu nola jakingo dozue. A ber, ikutu Maia, dozuenok. venga, Zein Evelyn. izan da gehien gustatu zaizuena? Hirugarren azuri biguna? Biguna bebai? Biguna? Lehenengoa, leuna... Klar, nik uste dut gustatu zaizuela eskuizi hori, Agian igualez ukitzeko sentsazioa. Eta zuri, zein? Lehenengoa, bigarrena, hirugarrena, zein? Bueno, baina nik uste dut hori, ¿cuál te ha gustado más? A ver. Ez daki asko euskera. Bueno, ez da zer gertatzen, baina gu lagundu aldiogu. Bai, suave? Bai, oso ondo, venga. Lehenengoa, orduan. Lehenengoa, bai. Unaz. Gure proiektua hauze izan da. Espero dugu zuentzako interesgarria izana eta datorren urtetan zuei tokatuko zaizue. Honi buruzko bat egitea behar baduzuen laguntza guri galdetu. Eskerrik asko etortzeagatik gurekin ikastera. Hurrengo arte. Sartu, jarri muralaren aurrean. Eskerrik asko.